Duela 3 hilabete ezkutatzea erabaki zuten Goizane Pinedo eta Unai Ruiz gazteek. Eta amaitutzat eman dute beren desobedientzia ekimena. Iragarri dute datorren larunbatean jendaurrean agertuko direla Gasteizen. Egun horretarako epaiketa politikoen aurkako giza harresia antolatu dute Arabako hiriburuan, eta ekitaldi hori baliatuko dute jendaurrean agertzeko. Urriaren erdialdean, gazte mugimenduaren aurka Espainiako Auzitegi Nazionalean hasitako epaiketara ez agertzea erabaki zuten bi gazteek. Orain, uste dute orduan hartutako erabakiaren helburua bete dutela. Injustiziak ikusaraztea, eraso guztiak amaitzeko harresiaren eraikuntzan harrikoskorra jartzea eta desobedientziaren bideari ekarpena egitea. Bideo baten bitartez eman dute guzti honen berri. 3 hilabete igaro dira jada, eta gure ustetan ez debalde. Guztion konpromesuari esker, Euskal Herri osoak du gure aurkako epaiketaren berri. Salbuespen politiken eta epaiteketa politikoen aurka, gure eskubide zibil eta politikoen alde. Desobedientziaz libre bizi nahi dugulako, animo eta borroka gara. Maite zaituztegu.